Iaz plazaratu zuen Zutik taldeak bere lehen diskoa. Entzegu lokalean sartuta daude orain taldeko kideak. Etorkizun hurbil batean kontzertuak ematen hasteko prest. Zutik taldea 2018an hasi zen. Lehenengo Moreno, Asier bateria, Moreno basularia eta ni abeslari moduan. Eta Jon Iturregi jotzen zuen gitar jolea. Orain duela 2 aste sartu dugu alikate berri bat taldean, lentejita, ekaitz. Eta hori, aurrera egiteko gogoz, eta betiko moduan musika azkarra, indartsua, eta hori, askatasun doinuetan mugitzen da musika. Gure diska 2020 urtean grabatu genuen, abuztuan, udan, eta grabatu genuen Orduñan Conjuntivitis Estudioan, Javi Paleaciosekin. Emaitza ona izan da, eskerrak eman behar diogu Javiri, bere patxentxagatik. Eta, bueno, diskan aurkitu dezakezue hardcore abestiak, hardcore punk edo, eta metal doinuak ere agertzen dira, nahasketa egiten dugu, hardcore punk metalarekin. Abestietan kritika soziala jorratzen dugu, gure bibentziak eta esperientziak eta hori, askatasun doinuak. Taldekide berria batuta kanta berriak osatzeari ekin diote. Pasaden udan ateran gendu CD-a eta horien abesti berria konposatzen ari gara eta kontzertuak prestatzen. Orain ekaitzen sartu zenetik abesti berria konposatzen ari gara eta igual urren gurtian edo atarako dugu disko berri bat abesti berriekin eta kriston kaka sartzeko prest, tio. Talde honetan aurkitu dana da, 20 urte hauetan egon izena egiten, beste taldetan eta animandearekin. Eta, bueno, gauza berriak egin, kontzertuak eman eta leña emun.